Kaixo, lehenik eta behin eskerrik asko, haurtzaro ikastetxeai, aukera hau ematearren. Eta hor, pantailaz beste, hitzaldi hau entzuten izaten nahi, eskerrak eman, tartetxo hau nerekin konpartitzearren. Aurkeztuko naiz, Nerea Mendizabal naiz, estuarra, ikasketetan, psikopedagogia eta gizarte hezkuntzan aritu nintzen. Bi neraben ama naiz, eta, azken 12 bat urte badia, komunikazio bortitza ezagutu nula, eta gaur egun zertifikatua naizen heinean, nire lan parte ginena, guraso eta irakasleekin formazioak ematen nabil, hemendik eta hortik. Eta azken urtetan, baita ere denbora desente, dedikatzen material edo euskarri desberdinak sortzen, guzti hau gana barneratzen laguntzeko, ezta? Informazio gehiago behar baizue, nereamendizabal.eus orrialdean aurkituko ezue. 2 hilabeteko geldialdian ondoren, pare bat aste da mazkit lanean, eta hartzen naiz egunero, emozio inguruko solasaldi edo hitzalditan murgildutan nahola, ni neu ere, edo nire emozioak ere, dantzan dabilzkiten momentuan, ezta? Batetik, bizitzen egian egoera, baina nire kasu pertsonalean, bi aste dielako baita ere nire aita hiltzala, bere gorputza behintzat gure artetik juntzala, eta hor piztu zaizkiten emozioekin ere nabil bueltaka, ezta? Hauei begira bat botatzen baldin badiot, ohartzen naiz, gaixotasun baten ondorioz izan denez, batetik denboraldi baten, ez ziurgabetasun hori, edo noiz gertauko da, nola izangoa, guzti horrekin, kudeatzen aritu naizela. Momentutan, penak, minak, tristurak bisitatzeit, batez ohartzen naizenean, azkeneko denboraldian, aitakin eukieten konplizidade edo gertutasun hori, ezagutueten formatuan behintzat, guain ez eta laukiko, ez? Eta, hainbat momentutan, malkoak eta olako momentuak zeharkatzen jutenean, hartzen naiz, hemendik aurrea izango esteten hori, askatzen o soltatzen, laguntzea datozkidala malkoiek. Bestetik, orokorrean esango nuke lasai, gustua eta asebetetan nahola, batez ikusteak, nire aitak ere bere momentu iritsi danean eta preste ondanean jundala, eta gaina, gudenok inguruan gintula, eta, momentu horiek eta disfrutatzen, horrek beretan sentsazio oso goxoak, utzi dizkit. Eta orokorrean, lasai nago gorpua dalako, alde egin duna. Behar badagoin dela urte batzuk ez nuen horrela esango, baina gaur egun, itaren zati handi bat nire barruan sentitzet, eta horretik esan dezaketez, aita ez dela hil nire barruan bizirik jarraitzen nulako, ez. Eta ez dakit hau entzungo zen, baina baita ere eskertuta, sentitzen naiz, gaixotasun nahi, eta batez ere gaixotasun mentalei, ezta. Gure kasuan behintzat, aitarekin izan duten erlazioa oso desberdina izan dalako, uni esker. Ziurazki hau ez bazan horrela gertauko, barrera gehiago sentituko nituen, eta, gaixotasunai esker, bestera bateko erlazioa, edo aita ere bestera batea ezagutzen ahalbideratu ditez. Eta, hau esperimentatzea ere, niretzako oso gustukoa izan da, gaixotasunak eta gaixotasun mentalak ere, beste perspektiba batetik bizitzeko aukera eman ditelako, esperientzia honek. Eta momentotan egual batzuk aiko esaten hau zertan nahi da, bere kontu hauek kontatzen. Aukeratzen horrela, gau astea, ze emozioetaz hitzein behar badeu, emozioak teorikoki azaldu ditzazket, zer dian, eta beste bat da, neregan ere bizirik da ona ezagutzea, ni neuk, eta konpartitzea nahiko badet, ezta? Eta komunikazio ezbertitza ez da hori baino, tresna oso boteretsua da, laguntzen diuna deskubritzen gure barrenean zer da on,
eta deskubritzen edo aurkitzen dugun horrekin, bueno, bidea hartzen edo, gure kudeatzen, jakitea, Eta beraz, hauxe egitea, gonbidatzea izuet ontxe bertan, zaudeten lekuan, zaudeten moduan, nahi bezu begiak itxita, nahi bezu begiak irikita, nire proposamena izango zen, minutu erdi bat hartzea, isilik gauden bitartean, bakoitza bere barrura behiratzeko, eta ikusteko oantxe bertan. Nei entzun ondoren, nire testigantza hau, nire konpartitza hau entzun ondoren, nola zaude? Zer da piztu zaizuna? Barrura behiratzen bazu, zerrekin aurkitzen zea? Hartu ingo dugu, segundu batzuk, norbeak behiratzeko barruan zer daun. Momentu honetan, aurkitzen naizean hori, zuregan bizirik dagoen zerbait denez, atsegina izan, edo desatsegina izan, emaiozu ongi etorria. Ez dago ezer aldau beharrik, dagoen bezala ondo dago, perfecto dago. Eta beraz, egin jozu leku bat. Inkluso, hartzen naizean arnasketa konstientea. Eitzen baizu, bialuzazu arnasketa hori, sentitzen naizean sentsazio horietara, gorputzataleko leku hortara. Eta arnasketa horrekin aztan duzazu sentsazio hori. Eta obserba, ze gertatzean, berdin jarraitzen, zerbait mugitzean, bestera bateko zerbait datorren. Dagona ondo dago, eta ez dago ezer ezberdina izan beharri, baina observau. Ze emozioak ez du hau baino askoz gehiago behar lehen da bizi, ezta? Behintzat, leku egitea, baimentzea, eta gure atentzio bat eskaintzea emozio honi, ezta? Zer normalean, kendu nahi izatetugu edo aldau nahi izatetugu emozioek, ezta? Beraz, leheneko pausua izango zen leku egitea, baimentzea, eta ondoren, hau ezagutzen jartzea, ezta? Ze mezu ematea datorren, eta hortaz arituko geha pixkat gaurkoan. Esan dizuten bezala komunikazioz bortetza norbera ezagutzea da, norbera barruan dauzkaun emozioak eta hau etatea datorren mezua deskubritzea, eta baita ere imaginatzea besteaengan, aurrean dauden pertsona hauengan, zea ekoetea bizitzen, experimentatzen, sentitzen, ze esan nahian ote dabil aurrean dakaten pertsona hau, ezta? Gure kasuan, guraso bezala, gure seme-alabekin ere hainbatetan egin dezakegun ariketa, ezta? Eta, hau hasten baldin banaiz nioen imaginatzen, ezta? Gauza bada niregan bizirik dauna, eta beste bada, nola ikote dia, ezta? Guraso desberdinak bizitzen edo zeikoa, pasatzen ontxe bertan, imagina honaiteke, eta ustet, ez naizela oso urruti ibiliko, familia askotan edo guraso askok, ziurgabitasunakin, inseguridade, kezka, angustia, beldurrak, haserreak, impotentziak, bizitzen egon gaitezkela, egoera eta baita ere ikasturte hasiera korapilatsu hontan, baina segurazki beste batzuk edo pertsona berdinak, baita ere, nolako ilusio edo gogo edo kuriositateakin ere egon daitezkela, ezta? Tipat, pertsona batzuk segurazki, behingoz ja aurrak ere eskolan eta netzeko denbora bat eukikuet, edo beste rutina baten berriro ere bueltatzeko aukera izango deu, edo kuriosidade hori, aber nola moldatze gehan, aber ze pasatzean, aber zer datorren, olako sentsazioak ere egon daitezkela, ezta? Ze, dan hankaz gora jarri zaigu, osasuna, hezkuntza, ekonomia, etorkizuna, eta, orokorrean, gehientxu honok ez da uste seguridadea ukitzen ikasi deula badana kontrolpean ukitzen. Eta bizitza hemen dator esatea, oain, dana
egin dunean, batetik bestea, eta ez dakigunean noiz arte edo ze izangoan hau, oain nola heldu nahi diozu, segurtasun nahi eta konfiantzai, gauzak horrela daudenean. Hau da, ziurgabetasun hau, ze jarrerarekin nahi ez du aurre? Ze jarrera bat hartu ezakegu, angustiatik eta blokeotik, eo beste jarrera bat hartu ezakegu baita ere, kuriosidadea edo sorpresa ontatikan bizi nahi izatea, ezta? Behar bada, kanpoan ze gertatzen dan, edo sentitzen nahi naizena, zindet guztiz aukerau, baina bai aukera dezaket, sentitzen nahi naizen hori ze modutara edo ze jarrerekin egin nahi dioten aurre, ezta? Eta, bueno, uste hilabete guzti hauetan, ezta, denok ahalegin handiak egiten ongiala, batez ezta, familia, gurasoak, ikasleak, seme-alabak, irakasleak, ikastetxeak, esfortzu sobrehumanoak egiten aritu geha. Uste txaloak esparru hontan ere handiak behar izan ditugula, edo merezi genitula, ezta? Eta, bueno, hala eta guztiz hezkuntzak edo familiak ere limitazio eta torpeza handiekin, aurkitu geha. Eta, bueno, hola iritsi geha irailea, eta irailean ere gauden bezala gaude, ezta? Orduan, nire ikuspuntutik, eta igual, ekibokatzen naiz, baino ustet egoera hau sostenitzea denbora luzean ezinezkoa izango zaigula, gauden edo datorkigun moduan. Eta beraz, kaos sentsazio honek nire impresioa da barealdira juteko baino katarsira juteko itxura gehiago daukala. Igual esango jaze tragiko etorri naizela, baina, bueno, nire impresioa da, ez dauka horrela izan beharri, baina, ikusteet, ez da, kaos edo egoera honek egin dezaken ibilbide horrek, bueno, nahi pertsonalki baita ere, momentutan, nola baituko jujua, emateitela, baina, juju honetaz gain, hartzen naiz, azken urteetan, bai gizartea, baina batez ere, ez da, famili eta eskola sistema hontan, gauza desberdinetan, ez da, evoluzionatzen edo gauzak ikasi nahian eta aldatu nahian genbiltzala, eta behar bada, oantxe dela momentua baita ere, benetan jarri nahi dugun estrukturak edo jarri nahi dugun oinarriak jartzeko, ez da. Noski, honek ez du izan nahi, ez da, etapa edo garai errezak aurre ikusten ditudanik, ez da. Honekin, gogoratzen nahi zuen dela 12 urte, nire bikotea ere istripuz batean hiltzen, eta holako sentsazio bat neukala, ez da, jendea galdetzen zenean, nire asemo zaude, ondo ez, lur jota, nola engo nintzen, barrenean bai sentitzen nuen oso garbi, eta horrela espresatzen nuen, ez da, ez neuzkala momentu errexak, eta ez nitula aurre ikusten momentu errexak. Baina oso garbi sentitzen nula, sufrimentu horri jarraitzen edo entzuten, bilauko nula nire ongizateako eta zoriontasuneako bidea, ez da. Holako zerbait, oain ere, ez da, perzibitzet. Eta, hortikan izan zen baita ere, nire urte terdi atera nun liburua elkarrekin hasi, eta liburu hontan ere zita bat jaso nun, kapitulo baten hasieran, Charlie Chaplinena, eta esaten zuen, ez izan talka egiteko beldurrik, izarrak kaosetik jaiotzen diata. Holako zerbait gogorazteak, nahi pertsonalki behintzat laguntzeit, nire zentroa etortzen edo, nire apoioak bilatzen, pixka bat transitatzeko, esperimentatzen nahi gana, ezta? Ze kaos egoera hontan zeinek ez ditu beldurrak sentitu, aurrak, gazteak, helduak, adinekoak. Beldurrak gaixotzeai, beldurrak hiltzeai, beldurra segurtasun ekonomikoa galtzeai, beldurrak gauzak ondo ez egiteai, gehitzen joan gaitezke, ezta? Eta guzti hau esan edo ez esan, arnazten nahi gehan zerbait da, gizartean dagoen zerbait da, eta gure seme-alabak ere hau haidi arnazten. Beraiek ere adirazi edo adirazi, hau barneratzen dihoazte, ezta? Aitona monena zintzea jun, kalea zintzea harten, lagunekin hola eta hola ez konpartitu, edo hau ez egin, beste hau ez da.
gazteak ere, hemen ikusi ditut, ezta, PCR-ean kontuakin ere, lagunak positibo eman du, orduan lagun honek egin beharko lituzke, baina hortik da bil kaletik ezer pasako baliz bezala, edo nire anaiak, nire anaian lagunak positibo eman dunez, igual nik ere ezingo naizun lagunen ganaz, igual ez diete grazik egingo. Nola idea guzti dana digeritzen? Gure pentsamentuak, gure emozioak, gure jokaerak edo gure gorputzak ere sintoma desberdinak ematen nahi zaizkigu, eta hau denak mezuak dira entzun ditzazkegunak, ezta? Orokorrean, pentsamentu hauek dominau nahian, emozioak reprimitu nahian, gorputzak ematen nahi zaizkigun seinale edo gaixotasunak pastillek edo medikazioen bitartez itxali nahian. Bide hau hartu hoi deu, eta orokorrean, lehen esan duten bezala, bizitza kontrolau nahian jarri gaitezke, eta geruta konbentzitutu naho, bizitza gontan gustatzen zaizkigun gauza hauek kendu eta alde batea edo bastertu nahi ditugun momentuan, orduan da indargiokin etorri hoi diala. Eta kuriosioa da, ezta, COVID-aren hasieratikan zenbat mezu entzuten genitun, denon artean garaituko deu koronavirusa, ez? Koronavirusan kontrako guda edo gerra bat izango baliz bezala, ezta? Berriz izango zenbat eta indargehiago jartzen deun zerbait kentzeko edo baztertzeko ordun, eta indar edo intensitate gehiokin, ez? Etorri daiteke edo bizitu ezakegu. Koronavirusan pandemia dakaula esan zaigu, nik pertsonalki esango nuke beldurraren pandemia behintzat badakaula, eta ni haunek askoz gehiago eskatzen hau, beldurraren pandemia hau. Baina, era berean ikusten baita, gizakiak olako kapazia eduki badeu munduko punta batetik beste aldeaino, beldurrak horrela kontagiatzeko, gizakiak ere gai izango gehala, maitasuna, konfiantza, goxotasuna, esperantza kontagiatzeko ere, ez? Orduan, zentzu hontan ikusteet, gizakiak usteet behar gehiago daukaula, ez da, txertu emozional hau txertatzeko, naiz eta batzuk, behar bada beste txertuaren zain ere egon daitezken, baina imagina osazue txertu emozional hau, elikadura zaintzen, kontaktuan, naturarekin kontaktuan, harremantzeko gaitasunekin, gure emozioen kudeaketekin, umoreakin, gauza hau edanak txertatuz, gure osasuna modu integralean, zaintzen eta indartzen arituko gehala, ezta? Eta uste hauxe dela eskura daukauna, eta gaina, efekto sekundarioik ez daukana, ezta? Gaina, gaur egun badakigu, ezta, emozioak eta sistema immunologikoak zenolako erlazio daukan, danok dakigu baita ere, ezta, edo esperimentau deu, emozionalki ikututa gabiltzanean, gure sistema immunologikoa ere kaskartzen dela edo ahultzen dela, eta honetan, beldurrak, zer esan handia dauka, ezta. Sistema immunologikoa kaskartuta daunean, gaixotasun guztitarako ateak zabalduta dazkago, ez bakarrik koronaviruseako, eta, zentzu hontan, ez, uzet momentua ontxe dela gure sistema immunologikoa indartzeko. Bestetik, ez da, gizakiak, alderdi fisikoa dauka, alderdi emozionala, alderdi espirituala, ez dira, aspektu hauek bakoitza bere aldetik dijoan zerbait, baizikan interrelazionauta daude, eta hori dara eta esango nuke emozioei ere reparatzeak benetako garrantzia daukala. Gure seme-alabengan ere, eta horien gainek ikasturtea eta eskolai ere hasiera eman dioula, emozioei erreparatzeak inpaktu handi bat edukiko beraien ikasketa mailan, beraien ikasketa mailatan ere, ezta. Hemen Goleman, adibidez, adimen emozionaleko referentetako bada, ez? Pertsona honek esaten zuen, nola garunaren alderdia, emozioaz arduratzen den alderdia, blokeauta daunean,
emozionalki blokeota daunean, arrazonamenturako garunaren parte hori ere, hortarako sarbidea ere itxita gelditzeala, ezta? Berak, baiketa emozionala deitzen zion, honi, eta baiketa emozionala gertatzen danean, esaten zuen nola, atenditzeko gaitasuna, memorizatzeko, ulertzeko, konexio neuronal hauek egiteko, desgaituta gelditzen gehala. Ez aurreta gaztea bakarrik helduak ere, eta segurazki esperimentau deula, ez da, ere, deprimituo edo estresauta eta aurkitzen ganean, berbada, parfo sentzio bat irakurtzen hasten ganean, 3 eta 4 aldiz irakurri berdeula, ez? Eta esate dugu, baina ze pasate zait, hauxe izan daiteke, egoera normaletan ere, emozionalki gaudenean ikututa afektatzen diguna, eta nola ez, oain bizitzen egian egoeran, edo eskolan ere, egon daitezketen ambiente konkretu hortan gauzak ikasteko ze baldintzatan dauden gure seme-alabak fijatzen baldin bagea, ezta? Beraz, honek nahi gerian usteit eskolak, familiak, zenbat eta gehiago insistitzen deun, benga bi laudiala eta erabatea eta bestea eta mehatxuekin eta zigorrekin eta insistitzen eta errepikatzen, alderdi emozionalei ez bai horreparatzen, helduontzako impotentzi, frustrazioa, desesperazioz beteko baldin bagea ere, seme-alabengan ere bestelako inpaktua edo eragina eduki dezakela, ezta? Orduan, ze jarrera hartu dezakegu, eta ze jarrera zetetenian hartu dezakeguna, lehen da bizi gozen ikustea, ze jarrera hartu hoi deu emozioekin, reparatzen badeu eta pixkat kontzientzia jartzen baldin badeu, gure erantzunetan, gehienetan emozio desatseginak edo eta emozioak zatetenean, izatik emozioak eta gaixotasunak eta eriotzak eta lehen esaten bezala bizitzako aspektu batzuk gustatzen zaizkigunean, orokorrean ez ditugu gurekin nahi, ez ditugu ongitorri ematen eta kendu edo aldau nahi izaten ditugu, ezta? Ez izan bildurrik, ez jasarratu, zinearrik, olatzat jarri, hauek oso automatikoki, irtetzen zaizkigu. Beraz, beldurrarekin konkretuki ere, ikusiko dugu nola gure seme-alabei, normalean beldur horiek kentzeko edo gainditzeko, jartzen gala gurasoa, zein goet eta nola lagunduko jot edo zein goet, eta hor, estilo ezberdinetan, ertengo zaizkigula, ez izan beldurrik, oso arte izan behartzea, baina bitu horiek itina egitea, baina lehen hori zenun, baina zu handia zea, espazio hau iten, eta hortxe intensidadeak berbada handitzen joan gaitezke, ezta? Beraz, batetik beldurrak gaindiarazi da, superatzen lagundu nahi dileu edo kentzen horiek, bestetik kuriosoa da edo paradogikoa da, momentutan, gure seme-alabek dituztenean hainbat jokaera edo jarrera gustatzen zaizkigunak eta iruditzen zaigunean hori aldago beharko lukeela, jokaera horiek, gu geuk beldurra txertatzen dileula, ez? Pasea etortzen, bakarrik geldituko zea, edo ez bazea lanian jartzen, mugikorrak kenduko izut. Edo garbitu eskuak zen aizu gaixotzea, edo beste danak kontagiatzea. Kontuz, gure mezuekin, eta gizakiak gea, eta beraz automatikoki irtetzen nahi zaizkigun hauek ere, hauetaz ere, agurarik eta izaleke jabetza edo kontzientzia, ezta, pistea. Eta ondoren, gozen ikustea emozioekin zer gehiago egin dezakegun, ezta? Ze emozioak funtzio bat betetzeu. Edo zein emoziok, rol bat dakate. Ez daude emozio positibo eta negatibo. Berbada bizitzeko konfortableak edo inkonfortableak izagelaike, baina funtzio bat dakate gure bizitzan, ezta? Beraz, gure zeregin izan daiteke emozio hauek baimentzea, leku egitea, hasieran egin deun ariketaekin bezala, eta ondoren mezua deszifratzen, ikastea edo hortan trebatzea, ezta? Ze mezuet matea datoz emozioak? Orokorrean esan dezakenik bizitzarako importantea zaizkigun aspektu edo behar batzuk asetuta dazkaunean, horrek emozio atseginak bizitzea eramaten gigula, eta en cambio, guretzako importantea dien aspektu edo behar konkretu batzuk, ez daudenean zainduta edo behar adina gaten dituta, horrek eramaten digula sentitzea emozio desatseginak.
idea bat egiteko, ezta? Ze lotura egin dezakegun, gizakiak pentsamentu batzuk sortzitugu, era batea pentsatzen jarri gaitezke, eta pentsamentu horiek guregan emozio batzuk piztuko dituzte. Eta emozio horiek, esaten eginen bezala, guretzako importante diren behar edo aspektu horiek ez daudelako, guztiz zainduta edo zainduta daudelako informazioa emango digute. Eta horren arabera, erabaki batzuk edo jokaera edo jarrera batzuk hartuko ditugu. Vale? Lotura honekin, ikusi zakegu behar bada, pentsatzen baldin badet, gaixotu naitekeela eta hori txarra dala, pentsamendu honek, nei, beldurra edo inseguridadea piztuko dit, ze niretzako seguru egotea, osasuna zaintzea, ingurukoen osasuna ere zaintzea, edo babesa eukitzea, oso garrantzitsua izan daiteke. Eta horrek, emango nau, behar bada, orduan, protokoloak eta musukoak eta distantziak modu zorrotzean bete nahi izatea, zen ere pentsamentua izatezaten gaixotu naitekeela eta hori oso txarra izango dela, ezta? Era berean, pentsatzen hasten naiz, beste bera bateko pentsamentuak, non ikusten nahi naiz, baina eske protokoloak ere esaten diguten hori, arrajatabla betetzen baldin badet, musukoak, distantziak, honengan ez gertura, beste hau ezin detin, beste hau. Igual, hasten naiz pentsatzen, ostras, baina eske horrek ere gaixotu ingaitzake, eta hori ere ez dakit, ezotean okerrao, hola bizitzea, behar bada, pentsamentu honek, igual, angustia, edo aserrea, edo impotentzia, sor dezaken ere barruan, ez da? Ze, behar bada, nik baloratzen detena, da baita ere afektibidadea, edo gertutasuna, edo konexioa, edo kontaktua, edo gauzak ere nire askatasunetik, edo nik ere gauzak zentzuz egitea, eta behar bat ez dut bilatzen, benetan, kredibilidadea edo zentzua bilauko dioten heldulekuak. Orduan, horrela pentsatzen hasten baldin naiz, honek emango nau, behar bada, ez jarri nahi izatea maskarilla, edo momentu batzutan eta bestetan ez, edo gauzak erabatea edo beste egitea, ez da? Kontua da, denok behar deula, seguridadea, denok behar deula konfiantza, denok behar deula osasuna zaintzea, ingurukoen osasuna ere zaintzea, eta denok behar deula baita ere kontaktua, afektua, gertutasuna, askatasunetik gauzak egitea, gauzak zentzuekin bilatzea, beraz, hori denok behar deu. Maskarilla jarri edo ez jarri, distantziak mantendu edo ez mantendu, ez? Horratikan, askotan igual gure barruan ere, zatituta edo nasmenakin edo kontraesenekin aurkitu gaitezke, de hecho, oindala gutxi lagun batek esaten zian, nera nik gai honekin bipolarra nau. Claro, gure barruan eduki ditzazkegulako bi pentsatzeko modu hauek, edo batzuengan pentsatzeko modu konkretu bat alimentatzen ari da askoz gehiago eta beste batzuentan beste pentsatzeko modu, ezta? Eta orduan, pentsatzeko modu edo jokatzeko modu desberdin horrekin, desberdinduko gea, baina izaki bezala, mugitzen gaituna eta barruan dauzkaun behar edo anhelo horiek berdinak dira gizaki guztiotan, ezta? Horrek esan nahi du jokaera desberdinak baldin baitu gure, desberdintasun honekin aurkituko gean ez, hemen daukaula gizakiak erronka handi bat, desberdintasun hontan, jokaera edo pentsatzeko desberdina hontan, nola kolokau nahi gea? Burrukatik, txoketik, epaitzen, kritikatzen, edo oinarrian, lotzen gaituen eta berdinak gean ontatik hasi nahi deu elkartzen edo begiratzen bata bestea izda. Bakoitzak ikustet bere bidea egitea dagokigula, eta hori bestearen onarpenetik eta errespetutik egiten baldin badeu, beste bide bat hartu dezakegula desberdina, ezta? Eta hemen elkarbizitza zain naiz, elkarbizitza, eta uste oso momentu klabeak datozkigula ontako,
bai familian, bai familik eta eskolak edo ikastetxeak, edo gizarteak, edo lagun, edo ingurukoekin biziko ditugunak, ez da? Ze, hemen aurkituko gea pentsatzeko eta jokatzeko modu desberdin hauekin, ez da? Oain arte, behar bada, politikoki, ideologikoki, erlijio aldetik, gauza desberdinak pentsa genitzazken, eta oain, bizitza eta eriotza, holako gauza delikau hontan, pentsatzeko eta jokatzeko modu desberdinak, ez da, euki ditzazkegu. Eta konstiente naiz, famili, eskola eta gizartean bezalaxe, anistasun batekin aurkituko gehala, edo aurkitzen gehala, ze irakasle edo guraso batzuk, maskarillak jartzea, distantziak eta protokoloak mantentzea nahiko dituzte, eta beste batzuk, malgutasun gehiokin egon daitezke, edo beste alderdian egon gaitezke, ezta? Beraz, kontu hau izango zen, nola uztartzen ditugu oain, egoera berdina bizitzeko dauzkaun modu desberdin hauek. Txoketik, urrukatik, edo bata bestearen begirunetik. Erronka handi bat, ikasturte hontako, helduontzako eta seme-alabentzako. Seme-alabentzako, iruditzen zait, hezkuntzan eduki, tokatzen zaien adin bakoitzako edukietan zentratzez bageare, hau ikasten baldin badeu, heldu zein haur gazteek, bizitzako ikasgai handienetako bat ikasiko deula, edo handiena. Hau esatez, koronavirus aparte, hause izan dalako, historian zehar, esparru desberdinetan, gatazkara, gerrara, gudara, edo urrutiratzetara eraman gaitun aspektua. Zegako dauzkagu ordu nontako, joku hontatik irten gaitezke, norbere barruan daona entzunaz, eta barruan, esaten zaigun, barruan aurkitzen dugun ontatik jarraitzen bali madeu, ezta? Hor aurkituko dugu norbean egila, eta barruak diktatzen digun hortatik aktuatzen ikasten bali madeu, ustet gure ardura edo zeregina horre ondaitekela, ezta? Ez hau dalako inberdana, hau esate duela, ez da horako beste remilioikan, hau da inberdana, hortik bizi ordez, norberaren barruak diktatzen digun hortatik, eta gainak gehigarria jartzen badegu, eta hori iten badegu estearen, onarpen begirun, edo inkluso apoiotik, naiz eta nik pentsatzen beteten bezala ez pentsatu edo aktu hau, ezta? Beraz, desberdin pentsatu, jokatu edo sentitzen duen pertsona honen aurrean, edo pertsona honi, keinu matiakor bat jarri zaiokegu, eta guraso rolean gaudenez, honek inpaktu berezi bat eukiko, gure seme-alabekin harremantzen ari geanean, ezta? Arauak momentuz guri kanpotik edo goitik edo datozkigu, eta, galdera da guk arau hauek nondik bete nahi ditugun, ezta? Baina gure seme-alabei ere aigea, arauak, neurriak, elkarbizitzarako, funtzionamenturako kontuak ezartzen, eta hauek ere nondik nahi deu betetzea gure seme-alabak. Nahi deu gure seme-alabak, esaten nahi gena, logela jaso, hortzagarbitu, ikasten jarri, itxali telebista, etorri afaltzea, hauek nondik nahi ditugu egitea. Beldur dielako, bestela zigortingo ditugula, edo errudun sentieraziko dielako, hori nahi dezu izatea logela jasotzaren motibua, hau da zure seme-alaba martxan jarriko duna beldur hori, edo errudun sentsazio hori, edo zigor hori ekiditearren nahi dezu egitea, edo benetan nahi dezu seme-alabak hori egitea, berai ere hori egitea hartetzen diolako, berak ere zentzu bilatzen diolako, gustos egin nahi duelako, edo ez dakat gogoik hori egiteko, baina badakit hau zuretzako edo besteentzako ze garrantzitsua dan, eta kontutan hartu nahi dut hori ere bai. Nondik, ze arrazengatik nahi dugu egitea? Hola kontauta, imaginatzet, bigarrengo hau nahi deula, ezta?
horrea juteko estrukturak edo harremanak zaintzeko unea izan daiteke baitare. Eta hor, guk ere gauza berdina egiteko, ezta? Guk ere nondik nahi ditugu gauzak egitea, edo arauek, edo eskatzen zaiguna betetzea, eta gure seme-alabei ere nondik nahi ditugu horiek betearaztea. Erantzun magiko edo soluzio errezeta magikoik ez daukat, baina berriz izangoet ustez momentu importantean gaudela, famili, eskola edo gizarte estrukturan jarri nahi ditugun zimentu edo jarri nahi ditugun oinarriak, zeintzuk izatea nahi duen erabakitzeko. Eta, zimentu honetan eretzako pieza importantetako bat, txartu emozionala izangoa, ezta? Emozioak nola, emozioetan nola trebatzen gean, gu, heldu bezala, baina gure seme-alabei ere ze txartu emozional jartzen ditugu, ezta? Imaginatzen dut, txartuaz, bestelako txertuan murgilduta dauden hainbat pertsonak, baiko diela, ze nolako osagaiak edo ingredienteak eduki beharko lituzke txertu horrek, ezta? Eta guke, ariketa berdina egin dezakegu. Zertaz ondatik osatuta txertu emozional hori. Ustez osagai importantetako bat afektua izango ala. Afektua ezatetenean ez bakarrik gure seme-alabei adieraztea zenbat maite zaitut, edo ze importantea zenetzako, edo noski baietz hau, ezta, hitzekin adieraztea ere oso importantea, edo goxua dela, edo gustu hartuko dutela, baina haratago nijoa, ezta? Nola adierazi nahi diogu gure seme-alabei maite ditugula. Maitasuna merezidun norbait dala, egiten duna eginda ere. Ze leku okupatzeu nire bihotzean, eta nola helarazi nahi diot hori nire seme-alabei, ezta? Hau, bakoitzak, hausnartu ezala eta ekintza edo akzio konkretuak jarri ditzazkegu, bakoitza bere estiloan edo bere sormena erabilita. Baina txertu emozionalean eta ari berdinei jarraitzen, esango nuke onarpen edo balorazio edo maitasun hau ez dela bakarrik zuzenean, gure seme-alabei eskainiko diegun zerbait, baizik pixkat gehiago sakontzen baldin badeu, gure seme-alaba ama eta aitaz osatuta dago. Hau da, gure seme-alaba ezin izan da jaio ama eta aitari gabe, bilak behar izan ditu eta bilak bere barruan daude, bai? Orduan, nola hain naiz behiratzen nire seme-alaben ama edo aitari. Nola harremantzen hain naiz, ez bakarrik hitzekin, baizikan nire barruan, sortzen dituten pentsamendu edo sentsazioak ama edo aita honekiko, ezta? Epaitzen, kritikatzen, bere gainetik jartzen, arrazoi eduki nahi izaten, hortik nabil, pertsona hau, ez bere osotasunean ere, ezta, onartzen, maitatzen edo baloratzen, hau da, inkluso baztertzen nahi baldin banaiz, gure seme-alaberen zati hori ere baztertzen nahiko naiz, retxazatzen nahiko naiz, ez? Eta honek ere inpaktu bat edo eragin bat izango du gure seme-alabetan, ezta? Honekin lotuko baita ere, ezta? Gure seme-alabei, aurten tutore edo irakasle konkretu batzuk tokako zitzaizkien, eta gurasoak ere, euki hori izan deu, ezta? Gure feeling gehiago edo gutxillo, edo impresio behaua edo txarraua, irakasle konkretu edo tutore horiekin. Eta hau, hartu zaitezte, gure seme-alaben ikasturte osorako pertsona klabea izango dela, irakasle edo tutore hori, eta beraz guk ere, nola egiten deun, eta batez ere ume txikienekin, ezta? Nola egiten deun zubilan hori, guretik irakaslenganako binkulu hortako zubi hori, nolako konfiantza agertzen dut irakasle tutore hauekin, honek ere gure seme-alabengan eragina izango. Beraz, txertu emozionalen parte izangoa, irakasle tutore hauek ez baldin badute, ezta, gure bezala pentsatzen edo aktuatzen edo ez baldin bada, nire estilokoa ere, nola ikusi nahi dut eta nola harremandu nahi dut,
Ez gure seme-alaben aurrean nola itzengoeten irakaslea dataz, baizik nere barrenean, ze gure seme-alabek askoz gehiago jasotzen dute esaten deuna baino, pentsatzen deuna edo gure barruan dauzkaun sentsazio horiek. Hortikan askoz gehiago perzibitzen du, gure hitzekin baino, ezta? Beraz, bueno, begidara maitakorra jartzea bai gure seme-alabei, beraien, bere ama edo aitari, bikotea, kasu honetan, baldin badao, eta ez baldin badao ere nola inaiz pentsatzen pertsona hontaz. Aitor Amonei, irakasle eta hezitzaileei, eta batzuk igual esango ez bai nerea. Bai, zuk ez duzu zautzen, nire bikote hoia, edo nire amaginarreba, edo... Bueno, ez zautzen eta ez dakat ezautu berrik, nik neiko lan badaukat, niriekin. Baina uste normalean zaitasuna baldin badukau pertsona hauen ganako, beste pista bat eman dezakela, besteen ganako zaitasuna baldin badet zarritan ni neu ere ez naizelako onartzen edo maitatzen edo baloratzen nire osotasunean, ezta? Eta hor ere nahiko lan izaten deu. Eta beraz, bueno, uste besteei ere begirada edo espazio hori irikitzeko behar bada lehenengo gure osotasunean ere liluratzen gutaz edo maitatzen izan daitekeela guretzako beste txarto emozional bat, ez? Sortu edo landu dezakeguna. Bueno, bestetik, beste osagai bat izango zen gure seme-alabak emozioa ere dienez, emozio hauekin nola akonpainatzen ditugu, ez? Nola gea bide lagun bere emozioetan. Eta hemen, bueno, lehen osan automatikoki irtetzen zaiguna, gure patroietan sartuta daukau emozioiek, gustokoak ez dienean kendu nahi izatea, eta honen alternatiba izango zen emozioei begitara behiratzea, emozio horri begitara behiratzea, adibidez, beldurra ere, ezta? Mamu honi begiratu, eskutik heldu, eta eskutik heldu eta elkarrekin bidea egitea, ez, emozio horrekin. Eta ez bizkarra ematea, ezta? Beraz, konkretuki nola lagundu dezakegu, bueno, imaginau gure seme-alaba beldur dala, iluntasunai, bakarri loiteai, kale ertetzeai, gauza berriak egiteai, bueno, bakoitzak bere egoerara kontestualizatuko zu, ezta? Baina, holako beldur batekin aurkitzen baldin bada, lehenengo pausua izango zen gurasoek kontzientzia hartzea, nire barruan, hau ikustetenean nola normalean kendu nahi deten, bale? Orduan, lehenengo ariketa izangoa helduok, gure seme-alaben beldurrak kentzeko gogua kentzia. Hori lehenengo pieza. Ze kendu nahian jartzen naizenean, naiz eta goxoki jardun, normalian intensitate gehiago edo areagotu hori dia. Bigarren puntu bat, zaitu ezakeguna da, ikustea gure seme-alabak beldur dienean, ez diala beldurtilak. Ez diala lotxatilak, ez diala inseguruak, ez da bere osotasunean hori hola dala. Baizikan, bere zati bat da, eta gai konkretu edo gora konkretu hontan, naiz eta askotan gertau, zati hori aktibatzen dana. Eta horrela zuzendu gaitezke beraien gana, ez da? Beldurtzeala, esatezunean, imaginatzet zure zati bat, zure alderdi bat, apurauta daola, edo kezkatuta daola, eta igual, oso intenso edo leku asko okupatzea izula, ez da, zati horrek, gauarekin, edo lotartzearekin, edo kale irtetzearekin. Azpimarratzea, zure zati bat edo alderdi bat dala, eta ez berak beldurra dala. Hirugarren puntua izangoa, emozioak edo kasuntan beldurrak, bizitzako oso paper garrantzitsua betetzen du, lehen esan dugu mezu bat ematea datozela, eta beraz, beldur den zati honek zaindu egin nahi du, edo babestu, edo asegurau nahi du zerbaitetaz, eta hauxe, transmititu dizaiokegu, ezta? Beraz, beldur den zati honek izan daiteke zaindu nahi zaitula, behar bada ezer txarrik ez pasatzeko babestu nahi zaitula, seguru nahi dula, gauzak ondo jungo diela,
hau gehitu dizekegu beldurrean ez gelditzeko. Ja, klaro, beldurra dakazu, ja, beldurtzea. Ez, beldurra den zati honek hau nahi izan dezake, zuretzat? Ze laugarren pausua izangoa, hau nahi baldin badu, goazen konplize egitea zati honekin, ze beraz, ze gauza importantea, nahi duen zati honek gure seme alabantzat, ez? Beraz, urrenko pausua izangoa, gure seme alabak ere konplizidadea bilatzea zati honekin. Galdetu zau, izan da impresionantea, hau, sinez gaitza da, zati honek, nola zaindu nahi zaitun, gustate zaizu, zati honek zuretzako nahi duna, hemen da, bizkar zain bat, zaintzaile bat bezala, ez da, zuri babesa eman nahian. Ez nahi zai esaten nola aidan zati hau gure seme-alaba babesten, ze berbada asko baldintzatzen, eta ez bera bakarrik, berbada familia ere kondizionatzen nahi zaigu, ez da? Ez da nola izaio, baizikan zati honek gure seme-alabantzat zen nahi duen. Ze zatia honek existituko ez balu gure seme-alaba arrisku larrian jarriko zan, zezenan aurrean edo trenbidean jarriko zan, bale? Orduan, ze ondo gure seme-alaren zati honek funtzionatzen dula. Beste gauza bada, behar bada funtzionatzen duen edo martxan jartzen dan modua, behar bada estrategik gehiago edo gauzak beste erabateak kudeatzeak lagundu diezaiokela. Eta horretikan, 5. pausu ere sartuko dugu, bale? Zati honek nahi baldin badu zu aseguratzea edo babestea edo zaintzea, goazen ikustea, nola indezakegun baita ere, hau, kalea irten gabe gelditu gabe, edo lotara edo lo nahi ez izateako, edo beste hau edo gertatzen zaion horren aurrean, bale? Ze hemen egoera konkretu bakoitzak erantzun propioa ezkauko, adinen arabera, egoeran arabera, testuinguru edo baldintzen arabera, bale? Dakitena da, estrategia askotan, askotan presioak entzea, espektatibak entzea izan daitekeela bidetako bat, beste batzutan gure presentzia eta gure akompainamentua behar izango dula, guazen, ni lagunduko izut komunera, edo nik zure ondoan egon nahi zontan, edo hartu behar dezun denbora, eta erritmoan ere, ustea, experimentatzen, seguridadeare, beste leku batzutatikan ere, barneratu dezan, ezta? Eta beste gora batzutan, estrategiak edo soluzioetan sartu beharko deu, seguraski bere pentsamentutan ere, beldurra sortzea, bultzatzen nahi zaion, kreentzio horiek ere, berbada garbitzea edo arintzeak beharko ditulako. Ez da, eta hemen sarretan, gaixotasunaren inguruko edo eriotzan inguruko kreentzio edo pentsamentuekin ere lan egitea tokatzen zaigu, ezta? Ez naiz gehiago sartuko hor, baina egoera bakoitzak eskauko dulako bere irten bidea, ezta? Baina nire esperientzia da beldurra modu hontan entzuten deunean, modu hontan ulertzen deunean, beldurra lasaitzea junoi dala, ez da? Horrek ez du esan nahi, beldurra desagertuko zaionikan, eta gurasoen gandik banantzeko prest egongo danikan, edo ez dakiz zer egiteko prest egongo danikan. Ez, helburua ez da beldurrak ez eukitzea, beldurrak gainditzea ja, baizikan bizitza guztirako. Gizakiak beldurrak izango ditugunez, helburua nik gehiago planteatzen dut, gure beldurrak aktibatzen dien momentuan, nola ikasten den nik beldurra hauekin dantzan egiten, erlazionatzen, beldurra hauekin ere bidea egiten, konfiantza edo segurtasunarantz juteko, ezta? Hori izan daiteke guraso bezala eman dizeiokegun oparirik handiena, eta hortan, garbi daukat, modu hontan balidatzen, entzuten eta akonpainatzen ditugunean, beldurraren intentzidadea jetxi hoi dela. Bestetik, txertu emozionalen parte sartuko ez baita ere, gai honekin lotuta, bizitza hontan gauzak betirako ez ditugunez, ez materialak eta ez pertsonak, momentu klabea dela baita ere, hau ere lantzen juteko. Eta egunerokotasunean gauza asko aurkeztuko zaizkigu, hau lantzeko moduan, ez da? Eguna hasi eta eguna bukabitea, eguna bukatzen nahi danean, agurtzea, egunaz eta agurtze hortan, ikustea, zeman digu egunak, zer daukagu eskertzeko, nola agurtzen naiz, eta nola emate jot ongi etorria ondoren, urrungo gunean etorri daiteke nahi, ez da? Hau bezala, globo bat erosi dugu eta globo hori badakigu, lertu dela, ustu dela edo galduko zaigula, beraz, nola prozesatzen laguntzen dio hau dana, ez da? Guzti honek ere zer ikusi jaukiko ulako
eriotzak eta doluak eta nola enkaja nahi ditugun, ezta? Eta berriz momentu uste paregabea dela eskolak, etxe, familiek gai honi ere eusteko, eta gai honekin ere hori zait oso ederra izan daitekela, ezta? Momentu honetan honi ere lekuitea eta gu geuk ere, ze heldu askontzako gai hauek ere, arrotzak zaizkigu, ezta? Familian ere momentuak bilatzen baitugu afaltzeko orduan, oheratzeko orduan, ezta? Daukauna baloratzeko, eskertzeko pertsonei, neuri bizitzai daukauna eukitzearren, hau ere garrantzitsua izan leikela, batez ere gurasoak ere oso tendentzia handia eukitzen deulako, gustatzen zaigunan, gauzak ondo ez dauden hortan, aldau beharko litzazken hortan, gaizki daun hori aldau eta hortxe, aritzeko tendentzia eukitzen dugu, eta beraz, txertu emozionalaren parte izan daiteke baita ere, gure fokoa ere besteruntz ematea, eta gure seme-alabei ere hortan trebatzen laguntzea, ezta? Eta bokatzeko, esango nuke beste, txertuaren osagai importante bat izan leikela, frekuentzia energetikoa bai gurea, familiko kideena, norberarena eta besteena ere, altxatzen lagunduko diguten gauzak ere txertatzea, ezta? Kasu batzutan izan daiteke naturarekin kontaktuan egotea, eta beste batzutan mugimentua, dantza, jolasa, umorea, abestea, erlako gauzak ere estimulatzen edo vibratzen diguten horrei ere lekua egitea. Datorkigun ikasturtea ikustetenean, ezta, iraileko eskola buelta hau, nolakoa izaten hasi dan, eta nola aurkezte zaigun, niretzako irudi edo protokolo kezkagarriak dazkau, oso kezkagarriak. Nik eskola hotza irudikatzen dut, distantea, oso disziplinaioa, eta uste eskola gizatierragoa behar deula. Gauza asko jartzen eginen, bide hortatikan, eta dena desmoron hau zaigu, hortikan bidea baldin bagenun ere egiteko. Eta, hortikan ulertzen dut baita ere, irakasle asko esaten diela, eske hau nire funtzio eta nire baloren irizpiden kontra dijoa, edo familia askoek ere planteatzen, hau ez da, nik baldintza hauetan ez dakit, nire seme-alaba eskola bidali nahi deten edo ez, ezta? Uste, hilabete asko jundiela, aur eta gazteak alde batea utziaz, eta eskola gertuago, maitxakorrago, gizatiarrago berbaldin badeu, gure aur eta gaztean erdigunean jartzea eskatzeu, ezta? Beraz, eskola buelta hau COVID-19an menpe antolatu nahi deu, edo gure seme-alabean, edo ikasleen ongizate eta beharren baitan antolau nahi deu. Eta ontako, hausnarketa bat, eta erabaki sendoak hartzea eskatzeu, benetan hartzen egin neurriak, evidentzi nahikoa ote duten egiten nahi egiteko. Honekin, momentuz, ezta, eduki aldetik konpartitu nahi nuna, hauxe izan da, baina oinartekoa, hitzez transmititutena, momentu honetan beste kodigo baten, helarazi nahi zuet, eta abesti batekin da. Abestiak, abesti honek konkretuki, itxaropenak, entzazpina da, eta niretzako oso esanguratsua da, esan nahi aldetik, eta momentu honetan bereziki, eta beraz, uste kodigo desberdinekin transmititzeko orduan, pertsona desberdinei leku desberdinetara iritsi altzaizuela, eta hori ere gustoko dut, bai? Ausartzen nahi zabitia, ez benetan abilezi bereziletekin ikusten nahi zelako, gitarrakin, baina, gauzak egin nahi ditut momentu honetan barrutik irtetzen zaizkitelako, eta ez ondo edo perfecto egiteko baldintzarekin, ezta? Beraz, hemen dijoak izue. Zugan sinisten ez duzun unetan,
entzun barreneko nahotz xume hau konpromiso eta kontraesanetatik azaleratzen den garrasi isila sentizazu distira bat itzaletan hitzak lertzen direnean behin ta berriz ezintasunen gainetik aske irauten dugula sentizazu. Itxaropena ezin da gitzatu gure bihotz minduetan libre da zigortu arren bat egiten gaitu marko bakoitzean pausu bakoitzean sentizazu distira bat itzaletan hitzak lertzen direnean behin ta berriz ezintasunen gainetik aske irauten dugula sentizazu. Bizitako musutan umen irribarretan hainbeste maite ditudan zure begi tristeetan ahots isila entzun itzaletatik entzun sentinazazu gertu sentizazu distira bat itzaletan hitzak lertzen direnean behin ta berriz ezintasunen gainetik aske irauten dugula sentizazu. Bueno, ea nola iritsi zaizuen abesti hau. Momentu honetan, bai guraso taldetik iritsi zaizkiten galderan batzuk erantzuten jo naizenez hitzaldian zehar, besten bat erantzungo dut, eta baita ere azken asteetan guraso desberdinetatik iritsi zen juntzaizkiten galderaik ere, konpartitzeko tartetxo bat hartuko eto hain, bai? Bueno, batetik galdetzen zenuten norbait eskolan gaixotu eta gela berezira eramanezkeo nola bizi dezaken hori aurrak edo konfidentzialtasuna eta bar, ezta? Eta nik uste dut, oso galdera polikia da, zegia da, gauza asko plan jarri dienak, horrek trasfondo handi bat eduki ezakela, ez? Eta, uste dut, interesantea izan daitekela, holako egoera bat gertatu aurretik, hausnartzea, norberak, baina baita ere gure seme-alabekin eta ikastetxean ere ikasleekin, nola behiratu nahi dion gaixotasun nahi. Zertan gaixotzea,
Norbea eta bestea gaixotzea. Eta ondoren gaixotasun hauekin nola ze jarrera hartu nahi ditugun norbeak eta ingurukoak ere nola nahi deun gaixotzen geanean aktuatzea gurekin. Hauek zeatikan ez, denon artean erabaki baita ere, gelak ere nola prozeditzea nahi duen, eta barrez. Usteet gaixotasuna zazten baldin magea hitz egiten, gaixotasuna piloto bat dala, emozioak bezala ez da, mezu bat ematea datorrena, mekanismo bat da, gorputzak, fisikoki ere, behar deuna gure orekara, eta gure onbidera eramaten lagundu gaitzakena, ez da, eta pista horiek ematezkigu, sintomen bitartez, gorputzaren gaixotasun desberdinekin, eta hau ez da desberdina, bai? Orduan, nola hartu nahi dugu gaixotasuna, tragedia bat bezala, edo bera, gaixotzen gehan bakoitzean, gorputzak aukera bat ematen nahi zaigu, edo mezu bat ematen nahi zaigu, horri ere, hor ere zerbait erreparatzeko, zaintzeko, eta osabidean jartzeko. Orduan, hau alderdi ezkor batetik bakarrik bizitzen baldin badeu, klaro, oso zaila izango da gure seme-alabentzat edo ikasleentzat hau prozesatzea eta gutxillo uain jarri den karga guzti honekin, bale? Orduan, gaixotasunan inguruko hausnarketa, balioko diuleko ez bakarken koronavirusantzako, izikan orokorrean, eta badakigunez, gaixotasunak egongo diala, edo sintomak egongo diala, udazkena datorrela, koronavirusa edo ez, orokorrean asko gaixotu gaitezkela, pertsona asko gaixotu gaitezkela, goazen ikustea nola nahi deuna konpainatzea gaixoaldian, bale? Eta gela bat baldin badao, eta gela hortara jungo baldin bagea ere, gela hori nola prestau nahi deu, gelatik nola nahi deu arajun, ingurukoak ze jarrera hartzeak lagunduko digu, zer jarrerek ez digute bate lagunduko, hoi dana, verbalizatzea, espresatzea eta denon artean ere sortzea izan daiteke prozesu oso polita. Jungo naiz konpartitzen baita ere, ezta? Beste gurasuek ere egin dituzten galderak, ze iruditzen zait esanguratsuak diela eta baliagarri egin dakizkigukela, ezta? Guraso batek galdetzen zuen, ikaragarri baliagarra dira komunikazioz bortitzaren tresnak, baina bizi izan dugun egora hain gogorrean, nik ezin dut pazientziatea. Nik gaizki naiz, nire emozioak piztu zaizkit, eta automatikoki nahi ez dituten jarrerak atera zaizkit. Hau da, egora naziontan, komunikazioz bortitzarekin nola hasi gaitezke ohartzen bagara, estres egora handia dugula eta ez gaudela emozionalki ondo. Zein ez da identifikatzen egoera hontan, nire bai, batek zalantza baldin badaukaze. Orduan, guzti hau aurrea emateko, uste gurasoak ere zainduak izango gean familia struktura bat, eredu bat behar deula, eta gizarteak ere hontan apoiauko gaituna. Helduak ez bagea zaintzen, zaintzaileek askarrak izango gea. Eta, hor, azafatan, zeak etortze zaizkit baita ere, ez da egazkina jute ganean, nola, oxigenoan, katxarrori, aparatori eroitzen danean, zein dian, ematezkiguten argibideak, eta da, lehendabizi helduak jartzea, eta ondoren aurrei jartzea, ez da? Pixkat, uste adibide hori bizitzarak hartzen baldin badeu, sarritan egon gaitezkela, lehendabizi aurrak, aurren beharrak, aurra ulertu, aurra eman, aurrak, bai? Eta geurekin azten, ez da? Orduan, nola zaintzen naiz ni neu? Nola zaintzen naiz nire beharretan? Emanda nire guztia alde batea uzten? Nola zaintzen nire espazioa, nire pizgarriak, nire indartzen eta nire energetikoki zainduko nauten gauzei ematen diot, lehentasuna edo ematen diot, plangintza horri ere? Nola baloratzen naiz ni neu, egiten nahi nezen guztia, inkluso gauzak ondo ertitzen ez zaizkitenean ere, latigo ateatzet eta flagelatzen naiz, edo nire, izan deten intentzio, edo jarri deten hortan ere aitortzen naiz, ezta? Honek ere, txertu emozionaleako ustet aukala pieza importantea, eta ondoren esango nuke, klaro, gizakila baldin naiz, nik ere nire estresak, nire desesperazioak, nire beldurrak, nire guztiak izango ditutela, eta beraz gaur asaldu dituten guzti hau denak baimentzean ere barruan nik ere hau sentitzen baldin badet.
lizitoa da sentitzea eta mesedez eman lekua horri entzun ondo. Umeekin indeun bezala helduak ere berdin beharko gendukelako, ezta? Beraz, sentitzen dudan horrei baimena eman, eta, kotxeko argian, salpikaderon argia piztean bezala, depositoa utza daola esaten baldin badit argi batek, gasolinera gelditu eta gasolina bota beharko nioke bezala, ze bestela kotxe hori errepidean geldituko zait, nik ere argi horiek pizte zaitenean estresa, pazientzia galdu, aserretuta, erretxinduta baldina banabil, argi horiei mesedez gasolin eta depositoak behar dituten depositoak betetzeko unea da. Hori ez bai betetzen, klak, geldituko naizelako edo emango etena ez talako izango benetan lagungarri, ez da, beraz, deskantzua berbaldin badet, apoioa berbaldin badet, ulertu izatea berbaldin badet, konfiantza berbaldin badet, nun beteko ditut deposito horiek eta nola. Eta hori nire ardura da, ez da gure seme-alaben ardura, ni lasai oteko berak lasai egon behar dula askotan, trampa hortan eroitzen bai digea, ez da? Bueno, beste galdera bat interesantea iritsi zait baita ere, ez da, gurasoen gandik iritsi zaitena, eta da, lotxaz galdetu nahiko nizuke seme-alabak goxo izan ditugu etxean, 6 hilabetez gurekin orain kalera ateratzeko eta ikastola etortzeko pereza izan dezake, etxe girotik kanpo sozializatzeko alegia. Batzuk sozializazioan atzera egin dute, lotxa ematen die lagungana gerturatzea, eta lotxatiek diren eskamutilen kasuan, desiente gertatu dela ikusi da, lotxa areagotu egin duela. Ez dakit lotxa zehazki emozioa den, baina guraso bezala ongi kudeatzen ez dakigun emozioa da gure seme-alaben lotxa. Nola kudeatu? Ze ondo, galdera hau ere ez da, lotxaekin, lotxa emozioa baino gehiago pentsamentuaz sortzen den emozio edo sentsazio badala, esango nuke, baina nik aldarrikatu nahi dut lotxa ere, ez da, ongi etorria eman, eta ospatu ezagun gizakiek lotxa daukaula, ze lotxa, hau ez daukagunean, lotxa gabea gehala ezate zaigu. En fin, galdera hau entzutetenean ikustet ez gaudela oso desberdin ere heldu asko, ze askoi zaila egiten nahi zaigu, baita ere, ez da, egoera honetan harremantzea, gerturako nahi zenaiz gerturako, besarkauko, ez besarkauko, honek molesta bengo jo, ama bitu, ez naizela konturauta, ez dakit, ze ikutu indiotela, ez dakit zindatela. Ez da erresa, gure seme-alabak ere eskubidea dute lotxak, perezak sentitzeko, eta, seguru sentitzen dien espaziotan egon nahi izateko, ez? Orduan, kontua da, beldurrakin bezala xean, nola akonpainatzen diogun, ez da, lotxatia zea, edo momentu hontan, edo gora hontan, balintza hontan, lotxarekin konekta bezu, ez da? Bere barruan lotxaz gain ausardi ere badago, ez da lotxa bakarrikan, seguru ere dagoen momentu asko, eta ausardiakin asaltzen den momentu asko izan ditzazkelako aur berberak, ez da? Orduan, kontuz etiketekin, ez da lotxatia, ez da insegurua, baizikan ze mezu eman nahi diozu horrela horrean, ez da? Ez izan lotzik, zerta etorria honea parkea horrela egon berba ezu, jun lagunana eta bestela etxahun gogea, hortik edo, behar bada, zaila egiten zaizu, momentuetan aspaldian ez dezu laguntxo hau ikusi, eta ez dakizu behar bada, nola gerturatu edo nola jolasean hasi lagun hauekin, balasai, badakit, lagun hauek ere apreziotzen dituzula, eta bilauko dezula, edo bilauko dezuela, modua edo momentua, konfiatzet, hau ere gertako dela. Edo zerbaitetan, lagundu zaitzaket. Eta bukaukoet baitare, beste galdera bat nerabei buruz galdetzen diatena, galdera di joan, osasun krisi honek guztiak bereziki nerabei ere eragin diela uste dut, harremanik gabe denbora luzean egon dielako. Zer esan diezagukezu, nola itzuli nerabeekin ikastolara? Egia, nerabei behar zutena kendu zaie, ez da, edo konfinamentuan kendu zitzaien denbora luzez lagunekin eta alderdi sozializatzeko alderdi horiek kenduz, eta eraberean behar ez zutena jarri zitzaien une oroza, dala gurasoekin egotea, eguneko eta laborduak etxean. Eta guain, voltatzen baldin badaude kalean eta lagunekin eta baldin baditza ere, udara honetan ustet gaina asko kriminalizatu diela, ez da, nerabeak.
edo gazteak. Orduan, bueno, nik uste nerabeak beraien momentu honetan, nerabe zaroko ezaugarriek ematen dizkietela, hainbat jarrera eta jokaera ukitzea, nahiko amankomunak izan daitezkenak, baina aldi berean kontu izan daitezen, munduan dauden nerabe, aina, nerabe zaro egon daitezke, da batzutan generalizatzen dugunean, eskapatzen zaizkigu hor hainbat eta hainbat gauza, Konstiente izan da, ni ere, generalizazio honetan eroin naitekela. Gustu zitzaidan, itzaldi baten, Antonio, enez goratzen oso ondo nola zan pertsonaren abizena, 3 metafora erabili zituen, nerabe zaroko jarreren aurrean gurasoei zitzailei lagundu zezakeenak, Eta metafora horietako bat zan, nerabe zaroan egon daitezkeen hainbat eta esplosio edo jarreren inguruan, tsunami hurakan bat bezala, agertu daitezkela, eta guk hori ikusten baldin badeu, behar bada, lagundu gaitzakela baita ere, egoerak ulertzen, Nerabeak gelan daude bere leku sakratuan, beraien egon gelan, hortxe bilatzen dute beraien refugioa, esango nuke, eta momentu batzutan erten daitezke eta hor datoz, etxean dagoena eta etxean daudenak, dantzan jartzea, eta horti pixkatea, danak desmoron hau danean, berriro ere gelara sartzen da, eta bare aldira dijoa, eta etxea gelditu da bezala. Hurakan hori bezala visualizatzen baldin badeu, horrela agertu daiteke, momentu honetan bere garunak ere egiten nahi dan aldaketa guztiak ere zer esana dutelako, Orduan, batetikan jarrera hau, euki dezakete, eta goazen ulertzea erabatea edo bestea. Ulertzeak ez du esan nahi, dena permititu da honikan, baina usteet guk ulertzen daunean beste erabatea kudeatu dezakegula. Bestetik, momentu batzutan, zezen miura bat bezala agertu daitezke, zezen miura esatetenean, askotan gure atzetik, eta paseioan atzetik nahi digute erabatea edo bestea harrapatzea, eta kurioso da, guraso askotan jartzen galako, zezen hori torean nahian, kapoteakin, Eta, klaro, zezen baten aurrean jartzen bali manaiz, aukerazko ditut, adarkadak jasotzeko. Beraz, izan gaitezen inteligenteak eta ikusi nun komeni zaigun sartzea, eta nun babeslekua guk ere bilatzea, ikusten deunean formatu hontan etorri daitekeela. Beraz, hau ere arte bada guk ere protegitzen edo babesten edo gure mugak jartzen ere ikastea. Eta hirugarrena, nerabeek ere dakaten hori dana bolkatzea behar dutenez, kontentzio bat ere behar du botatzen duen hortan, eta gurasoak ere, hartu ezakegu jarrera hori, non frontoia izan gaitezken, botatzen duena, edo erretira hau eta pelota pasatzen utzi, nerabe hori ping-pong pelota edo tenisko pelota bat baldin bada, gurasoak sarritan baita ere horra ibitzen geha, pelotarrekin tikitaka, elkarri bat besteai botatzen, Beraz, 3 jarrera hauekin, nerabe zaroan egon daitezkeen hainbat ezaugarrikin, toreatzeko klabe batzuk izan daitezke, eta batez ere momentu honetan hau da bizitzen nahi denean beraien etapa kruzial honetan, importante izalike. Nerabeak beraien garuna obratan bezala daude, haurtzaroan behar izan dituzten estrukturak oain ez dile balio, aldatzea tokatzen da, eta estruktura horiek bota eta berriak eraikitzen nahi dien etapa hontan, obratan gaudenean ere gauzak ez dute funtzionatzen nahi dugun bezala, velozidadea jaitxin berrizatea eta pazientzia behar deu. Kontua ez da obrak, nera bezaroan dan azkarrena pasatzean, ze obrak azkarri egitearen ez duzan nahi ondo ingo dienik, beraz hartu ezatela behar duten denbora obra horietan, beren garuna estrukturatzeko behar duen bezala. Eta honek esan nahi du, egunerokotasunean nabarituko deula obra garaian gaudela. Beraz,
txerto hauek ere nerabezarorako uste lagungarri izan daitezkela. Beste galdera bat jaso dut baita ere, eta da txerto emozionala aipatzen ari gara behin eta berriro. Nola lortu txerto emozional hori etxekoentzat? Ikastolan jarraitu behar diren protokoloak ez dute laguntzen, seguru sentitzen, neurri murriztailez betetako inguru horrek ez du konfiantzarik transmititzen, gaixotasuna eta kutsatzeko arriskua gogorarazten dizkigute etengabe. Egoera horretan, nola lortu txerto emozionala? Segurtasuna eta beste emozio positiboak sentitzea eta horiek transmititzea seme-alabei. Ikastetxeak egoera oso korapilatxuen harrapauta daude, zuzendari eta irakasle desberdinekin, hitz egiten edo entzuten joan nenean, batzuk oso modu zorrotzean bete nahi dituzte, ardura eta responsabilidad guztia bere bizkan gainean somatzen dute, eta tela beraien lekuan ere egotea, ezta. Beste batzuk berriz, baitz ditut gehiago, protokolak hau dira, eta goazen malgutasunakin, egokitzea, eta bilatzea, ezta, gure formula guzti hontan. Eta beste batzuk, pixkat haratago, entzun dut beste irakaslen bat, esaten, behitu, gu bilau dugu, umen ongizatea eta umen beharrak ere zainduko dituen txerrikitu batzuk, eta hoiekin egin nahi dugu dantzan, jolas, edo inkluso sudurgorria jarri, ezta, guzti honekin, edo guzti honei aurre egiteko. Izan daiteke modutako bat, eta izan daiteke modu bat, non klak egiten duen denak, eta lehen esaten den bezala gauza berriren bat sortzea tokatzen zaigun momentu hauetan, ezta. Ustez guzti hontan, hartzen den bidea hartutare familiak badaukaula, zesana, eskolak ateak irekita eduki familiekin elkarlanean aritzeko edo ez, ustez guraso bezala tokatzen zaigula ikustea nola kolaborau nahi deun edo nola adirazi nahi dugun gure kezkak egonezinak ikastetxeai, aportazioiek ere egiteko, eta hor badaukaula, ezta, ze jarrerekin eta ze lekutatik jarri nahi deun. Eta, ateak itxita baldin badaude era, guraso bezala, famili bezala, ze erabaki hartu nahi ditugun, jakinda honek, eragin bat izango dula, gure seme-alaben esperientzitan eta bizitzan, ezta. Guraso bezala, hori jarriko nuke, ezta, zorroztasunakin, baita ere burruka nahi dut, eskolaren kontra, edo malgutasunakin, edo sudurgorriakin, edo, momentuz, hau ez da nire bidea eta beste bide bat ireki nahi dut. Hau izan daiteke, gutako bakoitzak, hausnartu eta barruak eskatzen digun nahi, jarraitu dizaiok eguna. Eta bukaera jarriko diogu, hitzaldi honi, eta bukaera ere, gure frekuentzia energetikoa ere altxatzeko, beste abesti bat aukeratzet. Kasu honetan gazteleraz izangoa, Color Esperanza, Diego Torresena, abesti honek ere esan nahi aldetik ustet momentu honetan, oso ondo enkajatzen dula. Mila esker, bukaeraino, entzutea iritsi baldin bazea, hitzaldi hau. Animo asko eta bestiak dizion bezala arpegian itxaropena marraztu ezagula. Besarkadak. Sé que hay en tus ojos con solo mirar que estás cansado de andar y andar y caminar mirando siempre en un lugar. Sé que las ventanas se pueden abrir, cambiar el aire depende de ti, te ayudará, vale la pena una vez más saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara color esperanza, encara al futuro con el corazón, saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos,
sacarlos afuera, pintarse la cara color esperanza, entrar al futuro con el corazón. Es mejor perderse que nunca embarcar, mejor tentar que a dejar de intentar, aunque ya ves que no es tan fácil empezar. Sé que lo imposible se puede lograr, que la tristeza algún día se irá y así será. La vida cambia y cambiará, sentirás que el alma vuela por cantar una vez más, saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara color esperanza, tentar al futuro con el corazón, saber que se puede, querer que se pueda,